Arabako batzar nagusiek ohorezko tituluak kenduko dizkiete Francisco Franco diktadoreari eta Emilio Mola generalari. Hala, EAJ, EH Bildu, Elkarrekin Araba eta PSEek foru araua aurkeztu dute astelehen honetan, Espainiako 1936ko estatu kolpea bultzatu zuen generalari eta frankismoko buruari probintziaren aita izendapena baliogabetzeko. Eta Francoren kasuan, baita ohorezko diputatu nagusi zeritzona ere. Ohar baten bidez jakinarazitakoaren arabera, arau honi esker, memoria historikoaren euskal legea beteko da, zeinak askatasunak urratzeari lotutako merezimenduengatik emandako ohoreak mantentzea debekatzen duen. Iruñeko udalak nazioarteko arkitektura lehiaketa jarri du martxan, erorien monumentuari esanai berria emateko asmotan. Hala, Memoria Museoa ezarri nahi dute bertan, memoria demokratikoa errekuperatzeko arduradunen esanetan. Lehiaketa honetan aurkezturiko proiektu guztien artean, 5 aukeratuko dituzte eta haiek herritarrei erakutsi ostean, parte hartze prozesu bat jarriko dute martxan, proposamen guztiekin amaierako proiektua sortu arte. Erorien monumentuak zeresan ugariz sortu izan du azken urteotan. Izan ere, talde memorialistek eraitsi izan dadin eskatu dute behin eta berriz. Laborariek protesta egiten jarraitu dute astelehen honetan ere. Ostiraletik pasaden gaualdera arte, A63 errepidea oztopatzen aritu badira ere, gaur goizetik Baionako portua blokeatuta dute Confederación Paisan eta Modefeko kideek. Europar Batasunaren eta Mercosurren arteko akordioa oztopatzeko deia luzatu diete Bruselako diputatuei laborariek. Hala ere, protestak egitearen arrazoia zabalagoa dela ohartarazi dute. Hala nola, merkataritza libretik ateratzeko nahia edota jendetasunik gabeko politika sanitario baten kontra azaltzearena. Gabon guztioi eta ongietorri urtarrilaren 12ko albistegira. 75.000 pertsona bildu ziren larunbatean Bilbon sareren urteroko deialdiari erantzun da. Euria etzen aitzakia izan euskal presoen eskubideen alde egiteko eta sarek balorazio positiboa egin du. Urtero bezala milaka izan dira larunbat honetan sareren deialdiari erantzun eta Bilboko kaleak bete dituztenak. 75.000 hain zuzen manifestazioaren antolakuntzaren arabera. Horiek horrela, sare herritarrak balorazio ezin hobea egin du. Zentzu horretan, goraipatu nahiko genuke atzo atzeman genuen eta bestetan ere atzeman izan dugun ideologia aniztasuna. Atzo ideologiaren gainetik giza eskubideen defentsa nagusitu zen. Azken 3 urtetan egindako bideaz pozik, hildo beretik lanean jarraitzeko asmoari eutsiko dio sarek. Gure lana hildo horretatik joango da, ezin delako gehiago luzatu, badelako garaia legedia anakronikoak gainditzeko, fiskaltzaren helegitea gainditzeko, bizi oso arteko kondena gainditzeko, azken finean salbuespenezko legedia gainditzeko. Eta guzti hori nola ez euskal gizartearekin elkarlanean lortuko dugu. Euriak ez zituen herritarrak kikildu pasaden larun batean eta euskal presoen eskubideen aldeko aldarriak ozen entzun ziren Bilboko kaleetan. Azken dantza izateko esperantzarekin beste behin berretsi egin zuten egoera ezin dela gehiago luzatu. Azke txanpak daude, lortzen ari gara, 2014an jarri genituen helburuak. Euskal presoen eskubideen urraketa bukatzea eta espetxe legeria arrunta aplikatzea. Aukera izan dezaten, etxera itzultzeko eta haien bizitzak berregiteko. Manifestazioaren hitzartzean nabarmendu zuten, soberan daudela biktimen mina eta sufrimendua interes alderdikoien alde erabiltzen tematzen direnak besteak beste, eta horregatik sarek salbuespenak buka daitezela exikitu du, bai lege arloan eta baita arlo politikoan ere. 2011 urtetik hona, euskal presoek urrats gehiago egin dituzte bakearen eta elkarbizitzaren alde, Espainiako eskuin politikoak eta judizialak biek batera baino. Euskal Herrian elkarbizitza ez dela anzturaren bidez etorriko diote, egiaren eta aurrera egiteko borondate partekatuaren bidez baizik, eta aukera daukagula elkarbizitzan oinarritutako jendarte bat eraikitzeko, heldua eta elkarrizketarako irekiagoa.
Aitor Estebanek ohartarazi du ostiralean eskumenak onartzen ez badituzte, EAJaren jarrera aldatu egingo dela. Ostiral honetan, hilaren 16an batzorde mistoa bilduko da eta gogorarazi du eskumenak 2025erako adostuta zeudela. Euskadi Buru Batzarreko presidenteak Aitor Estebanek ohartarazi du ostiralean eskumenak onartzen ez badituzte, Espainiako gobernua berehala konturatuko dela. Hala ere ez du aurreratu zein izango den bere erreakzioa, baina bai EAJaren jarrera ez dela berdina izango. De brazos cruzados no nos vamos a quedar. No somos gente de aspavientos, pero yo creo que es un tema capital, es muy grave porque además los plazos fueron fijados por el propio presidente español. Gauzak horrela ostiral honetan hilaren 16an bilduko dira Gernikako estatutuan jasotako eskumenak Eusko Jaurlaritzaren esku gera daitezen adosteko. Estebanek gogorarazi du eskumenak 2025ean gauzatu behar zirela, eta ziurtatu du gaia funtsezkoa dela eta egoera larria. Izan ere Espainiako presidenteak berak ezarri baitzituen epeak. Beraz, Euskadi Buru Batzarreko presidenteak hoiek aurrera eramatea zaila dela uste du, baina baikor mantentzen saiatuko direla jakinarazi du. Onartzeke dauden eskumenak honakoak dira, langabezia prestazioak, gizarte segurantzaren kotizazio gabeko prestazioak, itsas salbamendua, eskola asegurua eta Barakaldoko makineria egiaztatzeko zentroa. Asteburu honetan izan da Txillardegiren urteroko omenaldia Donostian. Bezperan, horma irudia erasotu eta gorriz markaturik agertu da. Txillardegiren omenaldiaren bezperan Donostiako Antigua auzoko Gaskonia plazan dagoen horma irudia pintura gorriz markatuta agertu da. Gertakaria larunbat goizean salatu du haren semeak Joseba Alvarezek Euskaldunon aurkako oldarraldiaren beste kapitulu bat dela adieraziz. Asteazken honetan 14 urte bete dira Txillardegi hil zenetik eta urtero bezala Txillardegi liburutegia herri ekimenak omenaldia egin dio. Antigua auzoko Gaskonia plazako horma irudiak Txillardegi plaza izendapena eman dio plazari eta haren begiradapean biltzen dira urtero hizkuntzalariaren oroimenezko ekitaldian. Aurten ere aldarrikapen nagusia bera izan da. Donostiako udal liburutegi izengabeari Txillardegiren izena jartzea. Txillardegik non du liburutegia lelopean egin dute eskaera. Hala ere, larunbat goizean agertutako pintura gorria ez da izan aurtengo omenaldiaren berezitasun bakar. Izan ere, ekitaldian Txillardegirekin batera haren bizikide izan zen Jone Forkada ere izan dute gogoan. Forkada iazko urriaren 17an zendu zen eutanasia aktiboaren bidez, eta antolatzaileen hitzetan etengabeko militantea izan zen injustizia ororen aurkako borrokan. Joseba Alvarezek azaldu duenez, aurtengo omenaldian biak hartu dituzte kontuan. Amarik gabe ez dago aitarik, eta beraz, Jonerik gabe ez dago Txillardegirik. OPA herri plataformak Alberto Domínguez Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak iragarritako politikak salatu ditu, baita gardentasun eza leporatu ere. Osasun publikoaren aldeko herri plataformak Eusko Jaurlaritzako Alberto Domínguez osasun sailburuari egotzi dio aplikatzen ari den murrizketa politikak izen aldaketekin estali eta iragartzea. Plataformaren arabera, murrizketa horiek estrukturalak dira urtez urte errepikatzen direlako. Langileek zein erabiltzaileek pairatzen dituzten baldintzak salatu dituzte, ordutegi murrizketak, zentroen itxierak, langile eskazia eta medikurik gabeko txandak besteak beste. Osasun sailak iragarritako 1,6 milioi euroko inbertsioa ere kritikatu dute, beste urteetako mailaren parekoa dela azpimarratuz, naiz eta gobernuak historikotzat jo duen. Banaketa ere ez dute nahikotzat jo, lehen mailako arretarako 200 milioi euro baino ez dituzte aurreikusi eta horrek plataformaren arabera osasunaren prebentzioa eta sustapena kaltetuko ditu. Bestalde, 2026erako iragarritako 5.925 lanpostuko LPA ere auzitan jarri dute. Sailburuak horietatik 2.160 plaza berri direla adierazi badu ere, plataformak salatu du ez direla benetan berriak. Ondorioz, behin-behinekotasun tasak handitzen jarraituko duela ohartarazi dute eta ez dela Europar Batasunak ezarritako 8% mugaraino jaitziko. Osasun mentalari dagokionez, egungo baliabideek ez dituztela gizartaren beharrak asetzen salatu dute.
Lehen mailako arretan psikologiako lanpostu batzuk sortzea ez dela nahikoa iritzi diote eta osasun mentala ezien menpe ustearen aurka azaldu dira horrek langileen artean ezinegona sortu duelakoan. Plataformaren esanetan beharrezkoa da egoera iraultzeko politika ausartak martxan jartzea urtez urte sistema ahultzen ari delako. Horren aurrean gizarte mobilizazioera deitu dute benetako konponbideak lortu arte. Pasa berri den asteburuan ospatu dute Baigorrin Xilaba Beltxo txapelketako lehen final aurrekoa. Larunbateko saioan Miren Artetxe izan da garaile. Miren Artetxek irabazi du larunbat honetan Baigorrin jokatutako Xilaba bertsolari txapelketako finala aitzinekoa eta urtarrilaren 31an Donibane Loitzunen ospatuko den finalerako sailkatu da. Euria zela eta Baigorriko plaza xoko gelan jokatu dute finalerdiaren lehen saioa, eta Elisabet Etxandi, Aira Izpurua, Maialen Arzaiuz, Miren Artetxe, Misel Mateo eta Naia Sasko aritu dira kantuan. 480 entzule biltzea zezezik, bertsularien lagunak elkarteak, Baigorriko eta Donibane Garaziko herriko etxeen laguntza ere izan du saioa aurrera eramateko. Joana Itzaina Malarin izan da gai emailea, eta Bel Zabala, Maialen Berra, Iban Tikoipe, Jon Garmendia, Lurrenteria eta Eneko Bidegain epaileak. 551,5 puntu erdietsi ditu Miren Artetxek, Donibane Loitzunen ospatuko den finalerako sailkapen zuzena lortuz. Aldiz, Arzaiuzek finalean kantatu ahal izateko pauso handi bat eman arren, ez du lekua ziurtatzerik lortu. Finala aitzinekoen bigarren saioa urtarrilaren 17an jokatuko da, 5etan Bardozeko eskerparetan. Hor jakingo da urtarrilaren 31ako finalean parte hartuko duten bertsolarien zerrenda osoa. Azken saioa kontuan harturik, Maiane Txoperena nabarmentzen da finalera sailkatzeko. Gaurkoan, platoan, autismoa izango dugu izpide. Honen inguruko nondik norakoak, aurreiritziak eta baliabide publikoak landuko ditugu besteak beste. Eta horretarako, gonbidatu dugu Amaikara, Noemi Tetua, Abnabi elkarteko hezkuntza arloko arduraduna. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Lehenik eta behin konta iguzu pixka bat zer den Abnabi eta zer egiten duzuen? Bai, bale. Bueno, Abnabi, Autismo Bizkaia, autismoa duten pertsonen eta haien familia elkarte da. 80 hamarkadan sortu zen Bilbon, gurason baten ekimenez sortu zen. Orduan, hasieran guraso haien, seme alaben eskubideak defendatu nahi zuten eta nahi dute, horrexegatik sortu zen elkartea. Gaur egun, Abnabi Autismo Bizkaia erreferentzia da Bizkaian, baita Espainian eta nazioartekoan. Eta elkarteen barruan zer egiten duzu, zeintzuk dira aurrera eramaten dituzuen ekintzak eta? Bai, behitu, autismoa bizi ziklo osoan zehar dago. Pertsonen bizitzan. Orduan, elkartea hainbat zerbitzua daukagu, ziklo hori laguntza prestatzeko. Adibidez, arreta goiztiarra, gero laguntza psikologikoa, bai helduentzat eta bai adin txikitsuentzat, hezkuntza arloan daukagu eskola espezializatuta eta eskola arruntan laguntza ere ematen diegu. Eta gero eguneko zentroak eta etxe bizitzak ere adin txikitsuentzat eta helduentzat badaude batzu. Gero hasialdian eta kirolaren arloan ere hainbat ekintzan bultzatzen ditugu. Eta gero ere laneratzea lortzeko edo pertsona bilatzeko lan bat
aproposa haientzat, programa batzuk daude, eta, hor gaude, bizi ziklo osoan laguntzeko prest, pertsonentzat eta familientzat. Eta hitz gutxitan kontatuko zeniguke zer den autismoa, ze agian jendeak entzuten du, baina ez dakitze puntura arte kontziente garen edo zertan datzan. Bueno, hasieran eta gauza oso, ulertzeko ondo, garapen neurobiologikoaren nahazte bat da, ez da gaixotasuna, jaiotzen da autismoarekin eta lehen esan bezala bizi osoan iraunten du sintomatologia hau, eta nerbio sistemaren konfigurazioari eta garunaren funtzionamenduari eragiten dio. Eta orduan gizarte komunikaziorako eta interaziorako zailtasunak agertzen dira. Baita ere, pertsonaren pentsamenduaren eta jokabidearen malgotasuna hori badeko zailtasun batzu. Gerta daiteke zailtasun batzu. Pertsona guztiak desberdinak dira, pertsona bizitza osoan edozein laguntza beharko dira, baina ez beti berdinak eta laguntza izango da desberdinak ere. Hori galdetu behar nizun, autismo maila ezberdinak daudela ea esan ote dezakegun. Bai, diagnostikoa hori agertzen da, baina gero zailtasunak horiek bizitzan zehar aldatzen dira eta desberdina izan daiteke. Azkenean da mundua beste forma batean ulertzea, eta ez da berdina txikia garenean, edo gazteak, edo helduak, edo gero nagusiagoa, ezta? Orduan pertsonaren baldintza bat da, eta bere bizitza osoan egongo da, zailtasunak desberdinak. Eta nolakoa da, ze diagnostikoa aipatu duzu, nolakoa da diagnostiko prozesu hori, oso konplexua da? Bueno, diagnostikoa bai da luzea, behar dut ekipo multidisziplinar bat egiteko, ez da, psikologoa, neuropediatra, autismoa ez du adierazle fisikorik, orduan jarrera sakon bat aztertu behar da. Orduan, batzuetan diagnostiko hori luza daiteke. Zenbateraino luzatu daiteke? Izan daiteke hilabeteak, izan daiteke urteak diagnostiko bat lortu arte edo gutxiago? Segun pertsonaren arabera eta egoera arabera daude faktor asko egiteko diagnostikoa, baina da gauza hori. Sakona, behaketa, ez da? Eta diagnostiko prozesu hori mutilen sintomatologian oinarrituta dagoela esan genezake, zer esan noi izaten da, neska askori askotan heldu izan arte eta emakume izan arte etzaiela diagnostikatzen, hori sintomatologia emakumeengan eta gizonezkoengan ezberdina delako. Bai, historikoki ematen zuen autismoa mutilen gauza zela, ez da? Eta txikiak gehienak ziren eta dira mutilak. Baina, badaude ikerketa batzuk gaur egun eta egin dira ere, eta mutilen froga ematen du
ez duela balio neskentzat, ezta? Edo horrela daudela, ezta? Nesken badago gauza bat esaten da edo diotena maskin efektua, kamaleoiaren efektua, ezta? Nesken autista gaitasun handiagoa izaten dute gizartek arauak imitatzeko, ezta? Orduan bere zailtasunak eskutatzen dute. Eta orduan efektu hori esaten da. Eta gero haien interesak gizartea onartuagoak dira. Orduan froga daukagunak zailagoa da egitea nesken diagnostikoa. Eta frogak orain aldatzen ari dira, prozesu hori aldatzen ari da orain? Bai, apurka ikerketa hauetan frogak moldatzen ari dira. Bai, diagnostiko egiteko beranduago, nesken diagnostikoa oso beranduagoak dira, ezta? Orduan, horrexegatik. Eta zeintzuk esango zenituzke direla gaur egun oraindik ere gizartean autismoaren inguruan edo pertsona autisten inguruan dauden aurreiritziak? Bai, edo mitoak, ez da? Hori da, aurreiritziak, mitoak, bai, hori da. Bueno, entzuten da, gizartean beti entzuten da, autista ez daukatela empatia, ez da? Eta bai daukate empatia, baina haiek beste modu batean ulertzen dute mundua eta ere sentsazioa eta dana haiek ulertzen dute beste modu batean, ezta? Gero ere esaten dute batzuetan bere mundua daude eta isolamendua gustatzen zaie, ezta? Eta hori gerta daiteke mundua estimulo asko dauka eta oso potentea da dana, no? Zarata, usainak, argia, pertsonen komunikazioarena ere oso exigentea da. Orduan batzuek behar dute momentu, baina gu bezala momentu bakarrik egoteko edo sentsazio horiek regulatzeko edo babestu, ezta? Orduan badaukagu buruan haien munduan daude eta gustatzen zaie bakarrik egon, baina da horrexegaiti eta haiei ere gustatzen zaie harreman pertsonalak eta gizartean parte hartzea gu bezala. Bai. Eta nolakoa da pertsona autista baten egunerokotasun, hau da, zeintzuk izan daitezke topatu ditzaken, agian batzuk aipatu dituzu erronka edo desafioak? Bueno, eguneko egunak pertsonen autista duen pertsona oso desberdinak dira, segun pertsona eta egoera eta dana. Baina, batzuetan errutina asko daukate, edo gauzak antolatuta, ordutegia jarraitzen dute, dana ulertzeko hobeto, baina segun ze pertsonak, desberdinak egoera daude. Finkotasun hori eskertzen dute, baina aldatu daiteke asko. Bai. Eta lehen esan dudan bezala, segun zure bizitza ze etapan dauden, gauza horiek aldatzen dira, beharrak aldatzen dira. Eta baliabide publikoei dagokienez, nahazte edo nahazmendu duten pertsonei, beharrezko dituzten baliabidei dagokienez nahikoak dira edo zeintzuk dira erakunde edo baliabide publikoetan dauden gabeziak?
Bai, bueno, gizartea eta erakundea gero eta kontzientzatuta gehiago daude, eta baliabide gero eta gehiago daude, baina behar dute ulermen hori handiago izateko, ezta? Azkenean aukera gutxiago daukate, zailtasuna horregazaitik, eta oztopoak handiagoak dira. Orduan, ondino dago erronka handia daukagu. Hezkuntzaren arloan, gauzak hemen Euskadin pauso oso handiak eman zuten, eman dugu, baina aurrerago jarraitu behar dugu, eta gero laneratzea langabeziaren tasa oso altua. Tasa alta da denontzat, pertsona autistentzat handiagoa da. Sentsibilizazio kanpainak aipatu duzu, zuek badaukazute momentu honetan kanpainaren bat martxan edo izango duzute baten bat martxan datozen hilabetetan? Bueno, beti daukagu zeo zer egiten, ezta? Eta, apirilaren 2 nazioarteko eguna da, autismoarena, orduan horren inguruan beti egiten dugu divulgazioaren sesioak, eta gero duela ja 3 urte martxan egiten dugu edozein herritan Bizkaian, egin genuen Berangon, Barakaldon, Leioan, eta aurten ere egingo da, ere. Horretan ere pendiente egongo gara, baina gaurko honetan hemen txutziko dugu elkarrizketan, emitetua mila esker, Amaikara etorri izanagatik. Zuri, eskerrik asko. Mila esker. Gaurkoan, Aramu taldearen Zure zain abestiarekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Batu batzea